Gaurkoan lehen aipatu den bezala, Lur Gil dugu hemen, Askapena Euskal Herriko Erakunde Internazionalistaren kidea. Ongi etorri Salva Telebistara. Kaixo, eskerrik asko. Zer moduz? Ongi, oraindik ere prestatzen larun bateko ekitaldikoa, baina ja dena prest, así que lasai ja. Hori, aurten 30. urte hurrena betetzen duzue, ez da? Bai, 30 urte asko direla, gu geu baino urte gehiago, orduan postekoa ez, hainbeste urte bete izana. Berriozarren ospatuko duzue larun batean. Bai, erabaki dugu Berriozarren egitea, bereziki Iruñerrian ere nahiko errotuta dagoelako Askapena eta indartu ere egin behar delako, ez? Eta beraz, Berriozarren eta urrian erabaki genuen duela ja urte inguru egitea, urria ere delako Che Guevara hil zenen urte horrenan inguru hori, hispanitatearen egunaren ingurua ere bai, eta elkartasun hori beti izan dugu Latinoamerikako herriekin, eta beraz, data hau eta leku hau erabaki genuen. Zein izango da egitaraua? Egun osoko planteamendua jarri dugu, bereziki bi puntu garrantzitsurekin, ez? Bata ekitaldi politikoa eguerdian eta bestea bazkaria. Nahi genuen bi ekitaldi horiek handiak izatea, masiboak izatea, eta gainontzekoa ere nahi genuen herria inplikatzea eta datorren jende guztiak parte hartzea egun osoan zehar, ez? Eta beraz, goizetik hasita porrotx izanen dugu Euskal Herritik koloretako mundura ikuskizuna eginez, Euskal Herria plazan izanen da hori, eta hor bitartean ere eragileen postuak, sahararrak Berriozarko sahararen aldeko lagunek jaima jarriko dute, eta emanez, dantzak egongo dira, trikitilariak, fanfarreak, eta beraz giroa egonen da goizean Euskal Herri plazen guru hortan ekitaldira arte, ez? Eguerdian ekitaldia izanen da musika eskolan eta gero herrikirola. Hortik bazkaltzera joanen gara ilargi pistara, hor 400 pertsona inguru elkartuko gara bazkarian, oraindik ere erosialko da egunean bertan txartela, eta apustu hori da, ez? 400 pertsona inguruko bazkari bat, beti eman izan diogu garrantzia Askapenatik bazkariari, eta sortzen den giro horri, ez? Bazkariak inguruan daukan guzti horri. Eta Pantxo Balbuena bakarlaria ere izanen dugu, eta gero hortik elektrotxarangarekin aterako gara, arratsalde osotik ibiltzeko Berriozarren, ez? Eta ondoren kontzertuak baino lehen Che Guevarari omenaldia egingo diogu, bere heriotzaren edo bere erailketaren 50. urte hurrenean, eta gero kontzertuak goizeko 4 arte eta gero gau pasa Azulalai elkartean. Oso programa anitza orduan? Bai, saiatu gara ahalik eta jende gehienera iristen, internazionalistak badakigu edade guztietakoak direla, eta beraz, omenaldi hori ere merezi dute Euskal Herriko internazionalista guztiak eta etortzen den jende guztia. Ekitaldi gehiagorik egin aldituzue aurten, aste honetako ekitaldiaz aparte? Bai, azkenean urte osoan egon gara 30. urte horrenari begira, eta bereziki ibilbide hori aldarrikatzen, ez? Azken 30 urte hauetako ibilbide hori. Eta beraz, egin ditugun ekitaldi guztiak horri begira egon dira, ez? Bai, bidali ditugun brigadak beti ere perspektiba horrekin, ez? Nola ziren brigadak duela 30 urte eta nola diren gaur egun ibilbide hori eginez, eta bestelako aldarrikapenak ere, elkartasun adierazpenak, bereziki Venezuelarekin, herrialde katalanekin elkartasuna eman beharrean egon gara, eta beraz, hortan ere zentratu gara aurten, ez? Eta beste hainbat kontukin batera. 30 urte asko dira, eta, konta iguzu pixka bat, non eta nola sortu zen taldea? Bai, duela 30 urte testu inguru hori ulertu behar dugu, ez? Zertzegoen eta bereziki Latinoamerikan zeuden iraultza interesgarri horiek, ez? El Salvadorren, Nicaraguan, eta bereziki sugar horretan sortu zen Euskal Herri osoan behar bat elkartasuna adierazteko herri bezala prozesu horiei, ez? Ez bakarrik jende soltea elkartasuna adierazten, baizik eta herri bezala, ez? Hori baita internazionalismoa, herrien arteko elkartasun hori. Eta beraz hor jende multzo batek erabaki zuen Askapen antolakundea eratzea, hori praktikara eramateko, ez? Eta gero eta gehiago joan da hazten, eta leku horietan zeuden iraultza horiek biderkatzen ere joan ziren Latinoamerikan, munduko beste leku batzuetan, Saharan, Palestinan eta elkartasun adierazpen ugari izan ditugu.
eta bueno, Europan eta bestelako herrietan ere bai, ez? Beraz, bueno, garai hartan, guk gazteok ezagutu ez dugun garai hortan, bueno, zailtasun eta erreztasun ezberdina zeuden elkartasun hori adierazteko herri horiei, aldatu dira asko gauzak, prozesuak mundua nola dagoen eta hori ere aztertzen joan da urtez urte askapena eta lehentasunak, ez? Internazionalismoan askapena jartzen dituen lehentasunak. Hori duela 30 urteetatik gaur egun arte, ez? Oraindik jarraitzen dugu aztertzen nola dagoen mundua, nola eragiten duen imperialismoak eta internazionalismoak nora begiratu behar duen. Helburu nagusiak orduan zeintzuk izango ziren? Berdinak aldira hasieratik orain dituzuenak ere? Bai, guk hartzen ditugu duela 30 urte sortu zutenen helburu horiek, ez? Herri bezala elkartasuna adieraztea, baina ez bakarrik adieraztea beste herriei, baizik eta jasotzea ere bai, ez? Euskal Herriko borroka ezberdinek eta askapen prozesuak ere behar duelako elkartasun hori beste herriak behar duten bezala, ez? Eta beraz hori hasieratik ona egonkortzen joan da eta pixkat forma gehiago ematen, ez? Mundutik ona jasotzen dugun elkartasun horrena. Hori joan etorriko elkartasuna, ez? Deitu izan dioguna, herri mugimendu bezala egin duguna, uste dugu herri mugimenduan praktikatu behar dela internazionalismoa eta geroz eta jende gehiago biltzen borroka horretara, ez? Eta posizio esango genuke abertzale eta iraultzaile batetik, ez? Hau da, herri bezala guk elkartasun internazionalistan herri bati eman ahal diogun ekarpenik handiena uste dugu dela gure borrokan sakontzea, ez? Gure herria askatzen joatea eta beraz horrek laguntzen du beste herrien askapenean, ez? Beraz horregatik hartzen dugu gure burua abertzaletzat eta iraultzailetzat, internazionalismoa ez bada iraultzailea ez duelako zentzurik, ez? Herri langileen arteko elkartasuna behar du izan. Aurtengo, urte hurrena ospatzeko goiburua burujabetzarekin zerikusia dauka, ez? Eta horrek ere zuen deskripzioa da. Burujabetza lortu nahi duzu eta arlo askotan. Hori da, ikusten dugu, duela 30 urte eta gaur egun ere herrien burujabetza kolokan dagoela, ez? Eta beraz, burujabetza horretarantz pausoak eman behar ditugula eta burujabetza osoa, ez? Eta burujabetza osoa ulertzen dugu, ez bakarrik estatu propio bat izatea, baizik eta ditugun baliabide guztiak guztion esku egotea, ez? Erabaki guztiak hartu ahal izatea, bai baliabideen inguruan, bai gure gorputzen inguruan, bai edozein arlotan, ez? Gure bizitzaren arlo guztietara ekartzea erabakitzeko eskubide hori eta gure burujabetza hori, ez? Pertsona bezala eta kolektibo bezala. Eta ikusten dugu, esan bezala, herrien burujabetza oztopatzen saiatzen ari direla, ez bakarrik, orain Kataluniaren kasuarekin ikusten ari gara Espainiar estatuan nola ari den eragiten, baina bai, Europar Batasuna, estatu batuen aktibitate militarra eta ekonomikoa nola ari den saiatzen herriak burujabetza gabe uzten, ez? Eta beraz guk hori aldarrikatzen dugu, ez? Borrokak uztartu behar direla, harremanak egin behar direla, elkarrekiko ikasi, eta horrek laguntzen gaitu burujabetza osoa lortzeko bide horretan, ez? Eta beraz hori da aldarrikatzen duguna. Borrokak uztartu herriok burujabe, hori da, goi burua. Hori da. Eta helburu horiek lortzeko ze egiten duzue, ze ekintzak? Hor, adibidez eta lelo honekin lotuta, helburua izan da bereziki Europara begiratzea gehiago, ez? Askapenak urte luzetan begiratu izan du Latinoamerikara eta hor irakaspen ugari daude gurera ekartzeko eta elkarrekin eztabaidatzeko, analisiak egiteko eta bar, ez? Baina ikusten dugu Europara begiratu behar diogula eta Europako borroketatik ikasi, elikatu eta harremanak egin, ez? Eta beraz, aurtengo brigadak esate baterako Europan zentratu dira gehiago edo behintzat gehiago egin ditugu Europara, ez? Harremanak horiek egin eta Europar Batasuna ikusten dugun ez dela burujabetza hori lapurtzen digun agenterik nagusiena, horren aurka zerbait pentsatzen joan, harreman horiek egin eta bar, ez? Beraz, brigadak dira
elkartasun internazionalista praktikan jartzeko puntu bat, ez? Besteak ere badaude eta esate baterako Palestinarekiko elkartasunean Israelen aurkako boikot, desinbertsio eta zigorren kanpainarekin aspalditik gabiltza eta horten ere horrekin jarraitu dugu, ez? Kurdistanekiko elkartasunean bizi dituen momentu latzetan, salatzen ere imperialismoak egin dituen interbentzioak ekialde hurbilean eta Latinoamerikan ere. Latinoamerika aurten ere izan da oso puntu garrantzitsua eta harremanak ere sendotu ditugu bertako herri mugimenduarekin, ez? Uste baitugu bertako burujabetzaren alde apustu egin duten herriak defendatu behar ditugula eta beraz horrek esan nahi du Boliviako iraultza prozesua defendatzea, Venezuelako iraultza prozesua defendatzea eta beste hainbat, ez? Beraz, hamarnaka ekitaldirekin, salaketa adierazpenekin, aurten horretan ibili garela, beti ere pentsatuz 30. urte urren honek lan asko emango zigula eta horrere ibili gara horretan landalan, ez? Bueno, gainera hori ez da beti ibilbide erreza izan, ez? Hori da, eta zoritzarrez, askapenako lagunak atxilotu zituzten duela ja 6-7 urte eta askapena bera legez kanpo usteko mehatxua ere jaso genuen, ez? Iaz izan genuen epaiketa eta zorionez edo kalean ere eman zen borrokaren eraginez epaiketak ez zuen lortu edo estatuak ez zuen lortu askapena ilegalizatzea eta gure 5 lagunak espetxeratzea eta beraz momentu honetan ez dugu arazorik horren inguruan, ez? Momentuz, horre ez baitakigu noiz iritsi alden izan ere askapena ilegalizatzen saiatu bat ziren izan zen lan horrek elkartasun internazionalistak kalte egiten diolako, min egiten diolako Espainiar estatuari eta beste hainbat estaturi, ez? Mingarria da eta horregatik beharrezkoa da, ez? Guk internazionalismo gehiagorekin erantzun genuen, gainera, ez genuen nahi isilik geratzea eta saiatu epaiketa alden bezala libratzen, baizik eta erantzun bat agresiboki, agresibo baino baketsuan planteatzen, ez? Hau da, espetxeratu eta ilegalizatu nahi gaituzte internazionalistak izateagatik, guk epaitu egin genituen imperialistak izateagatik, ez? Eta herri epaiketak egin genituen Euskal Herri osoan, eta herri sententzia deitu genuen manifestazioa egin ere Iruñan, ez? Oso jendetsua eta erantzun oso polita izan zen, ez? Beraz, momentu zailo horietan nik uste jakin dugula indartzen, eta herri bezala erantzuten, eta indartuta gaudela uste dugu epaiketa pasata. Gizartean orduan eragina duzuela ikusten da, ez? Eta, zein nolako jarrera ikusten duzue gizartearengan, zuenganako? Bai, ikusten dugu internazionalismoa indartu dela, ez? Esan genezake duela 30 urte izan zela bere momenturik gorenena, ez? Latinoamerikako iraultza horietan, eta gerora, pixkat igual baretu egin zela, eta orain berriz ere behar hori ikusten dela, ez? Bai, guk bizi dugun egoerarekiko behar dugulako nazioarteko elkartasuna zentzu politikoan eta zentzu herri bezala, ez? Egiten digutena Euskal Herrian borrokan dauden sektoreetara, ez? Nik uste ikusten dela behar hori eta beraz ulertzen dela Euskal Herritik ere elkartasuna bideratu behar dugula. Eta orain, non iraultza foko berriak edo erresistentzia foko berriak ere badauden, ikusi dugu Palestinarekin dagoen elkartasuna, Sahararekin dagoena, Kurdistanekin dagoena, Latinoamerikako herriekin dagoena ere, potentea dela, ez? Herrialde katalanekin dagoena ere bai, ez? Ikusi da azken aldian. Eta beraz, indartuta dago, eta uste dugu, guk ere hausnarketa bat egin baitugu, eta uste dugu lehentasuna jarri behar ditugula internazionalismoan, eta hori da ere urte hurren honetan adierazi nahi duguna, ez? Ze hausnarketa egin dugun eta ze lehentasun jartzen dizkiogun internazionalismoarekiko. Ez baita gauza bera 1000 borroka defendatzea, edo lehentasunez batzuk edo beste batzuk defendatzea baino bultzatzea eta indartzea, ez? Horiek dakigulako badutela eragin bat gurean eta jenean ere. Brigadetan ze egiten duzue edo ze nolako harrera izaten duzue?
Arailegatzerakoan. Brigadetan esaten dugu, brigadista ez dela leku batera doana eta listo, ez? Baizik, eta brigadista prozesu bat dela eta brigadista ez dela hasten eta ez bukatzen. Hau da, formakuntza saio batzuk ematen dira brigadetara joan baino lehen, eta brigadistak berak ere baditu bere ezinegonak lehenago edo beharrak edo nahiak joateko ikastera, bultzatzera elkartasun dinamika bat edo dena delakoa, ez? Orduan, brigadista hori egiten joan da denborarekin guregana jotzen duen arte, ez? Formakuntza hori ematen da eta gero brigadista joaten dira munduko leku ezberdinetara eta han denetik, ez? Segun noragoa zen hilabete bat edo pixkat gutxiago egoten gara eta han bereziki ikasi eta ikusi da egiten dena, ez? Baita eztabaidatu prozesu bakoitzaren inguruan eta azkenean irakaspen horiek ekartzen saiatu. Eta oso aberasgarria da, ez bakarrik pertsonalki, baizik eta askoz interesgarriagoa dena kolektiboki, ez? Hortik ikasitakoa gero hemen kolektibizatu behar dela ulertzen dugulako eta irakaspen horiek gure herri mugimendua elikatu behar dutela, ez? Eta gero ere, brigadista hori brigadista izaten jarraitzen du eta elkartasun dinamiketan jarraitzen du eta busti du gure herri mugimendua ere, ez? Egin du ekarpen bat gure borrokari. Eta han ere, goazen lekuetan ere, hartzen gaituzte herri borrokalari eta elkartasunez beteriko bat bezala, ez? Batzuek gehiago ezagutzen dute Euskal Herria eta interes gehiago daukate azken eztabaidak, azken borrokak nola dauden, eta beste batzuk ez dute ezagutzen eta harrituta daude nola Europako herri txiki batek izan dezaken hainbesteko errepresioa, hainbesteko borroka luzea eta eredugarria, eta beraz, harreman horiek lotzen joaten dira, ez? Eta oso interesgarria izaten da, urtez urte, hainbeste herriekin harremanak egitea eta hainbeste jenderekin, ez? Horrek Euskal Herria jartzen du munduan nonbait herri borrokalari bezala, eta hori oso garrantzitsua da. Izan ere, hori, beraienganako erreakzioak, aurten bideoak hemen ikusten ari ditugu, zoriondu dizuete, ez? Bai, azkenean hainbeste urtetako harremanen ondorioz badugu munduan maite gaituen jendea, ez bakarrik askapena, baizik eta Euskal Herri borrokalaria, ez, esango dugu. Izan ere, brigadetan doan jendea gehienak herri mugimenduetako kideak dira, eta beraz, mugimendu asko ezagutu dituzte, ez? Baina, askapenaren bidez joaten direnez, gure urte hurren honetan zoriondu nahi izan gaituzte, ez? Eta beraz, eskertzekoa da munduko txoko guztitatik zoriondu gaituztela, ez? Europako herri ezberdinetatik, Latinoamerikatik, sufritzen ari diren herrietatik, eta beraz, horrek ere harrotasun puntu bat zentzu honean ematen gaitu, ez? Gozada bat da, ez? Halako elkartasun keinuak jasotzea data hoetan herri guzti horietatik. Ze leku bizitatu dituzue? Batzuk aipatu dituzu, baina, Bai, hor gainera aldaketa egon da azken 30 urte hauetan, ez? Hasieran lehen aipatutako Nicaragua, El Salvador, Kuba, horiek ziren brigadetako helburu eta gero aldatzen joan da segun eta testuingurua, ez? Iraultza foko berriak non zeuden eta bar, ez? Orduan azken urtean, esate baterako Europan zentratu garela gehiago, brigadak izan ditugu herrialde katalanetan, pixkat barnetik ezagutzeko borroka guztiak eta prozesua berak ere zer daukan atzetik, ez? Izan dugu Andaluzian izan dugu brigada, izan dugu Frantzia estatuko Bretainian, Italian ere egin dugu brigada berri bat, eta gehiago da azken 3 urteetan baita ere egin dugula Sardinian beste brigada bat, Grezian pixkat ezagutzeko Europako periferia hortako brigadak, ez? Eta Latinoamerikan, egia esan herria askotan daukagu brigada azken aldean, ez? Bai Kuba, Bolivia, Mexiko, Venezuela, Argentina, Uruguai, Brasil, leku horietan egin izan dira brigadak. Eta gero noski Saharan eta Palestinan
urtero egiten diren brigadak, Saharako lurralde okupatuetan zoritxarrez errepresio ikaragarria da eta kanporatu egin dituzte azken aldian gure brigadak eta azken urteetan ezin izan gara sartu. Kurdistanen ere egon ginen iaz, baina justo Turkiar estatuaren errepresiori bortitzena etorri zen eta atera behar izan zen brigada eta momentuz ez dugu ere brigada Kurdistanera, baina egiteko asmoarekin. Eta oraindik ere leku gehiago ezagutzeko gogokin eta borroka horiek onera ekartzeko gogokin. Zenbat pertsona daude askapenarien atzean? Askapena esaten dugu militanteak, baina askoz gehiago ere badela. Militanteak gainera esan barra dugu momentu honetan antolakunde nazional bat Euskal Herri osoan antolatzen dena izatea ez dela erreza eta lortu dugu, azken urteetan horrela da, antolakunde nazional bat da, herrialde guztitan antolatua eta beraz, intzidentzia daukana herri eta bailara gehienetan, eta hori asko da. Gero militanteak kontatzen hasten bagara, ez da hainbesteko kopurua, baina ahalik eta lan hoberena egiten saiatzen gara. Eta gero, askapenako edo komunitate internazionalista hori brigadistak ere badira, BDZ eta Palestinan aurkako boikot plataformetan dauden jendeak, bestelako plataformak Kurdistanekiko, Venezuelarekiko eta bar elkartasunez, beraz, hor bestelako inguru hori oso zabala da, eta azkenean hori postekoa da, askapenako militantzia aparte dagoen hori guztia. Eta zuen partaide izan nuen norbaitek zer egin beharko luke? Erreza du, gure gana jotzea, azkenean nik uste gure gana jotzen duen orok konpartitzen dituela gurekin oinarri ideologiko batzuk eta elkartasun internazionalistaren behar hori eta beraz gu besoak zabalik hartuko dugu jendea, bai brigadista bezala edo bai askapenan militatzen hasi nahi badu, Beraz, hori beti egon gara irekita eta beti egonen gara irekita. Brigadetarako bai esan, urtarriletik hasita edo egiten dugula brigada kanpaina, brigadistek izena emateko eta gero ja udan joaten dira. Baina bestela gure gana edo zertarako jo nahi duen jendeak, besoa zabalik edo noiz etortzeko gure gana. Etorkizunari begira, zeintzuk dira zuen lehentasunak? Gainera aurten eztabaida eman dugu eta aprobetxatuta 30 urte hauek ematen diguten bultzada eta ematen diguten eskarmentua, eztabaida eginez ondorioztatu dugu Europar Batasunaren aurkako posizio bat esartzen joan behar garela Euskal Herrian. Izan ere, Europar Batasunaren barnean uste dugu ez dagoela burujabetza osoa lortzerik, eta beraz beste herrien beste harreman eredu bat pentsatzen joan behar gara. Horretarako, uste dugu Europako herrien eta bereziki Europako periferiaren arteko harremanak sendotu behar direla, horregatik brigadak ere sendotu behar direla, borroka gehiago ezagutu eta bar, Eta baita ere, Europar Batasunaren aurkako borroka konkretuak baita ere eraman sektore ezberdinetan, Izan borroka sindikalean, ikasle borrokan, feministan, edo zeinetan jarri behar dela agente hori etxai bezala, Izan ere, Europar Batasuna helburu zehatz batekin sortu zen eta herrien buru jabetza hori lapurtzeko helburuarekin. Hori ikasi dugu esate baterako Greziatik Grezian gertatu denarekin, buru jabetza osoa lapurtu dio Europar Batasunak Greziari eta beraz naiz eta estatu bat izan ez da herri buru jabe bat. Eta beraz uste dugu datozen urteetan posizio horiek indartzen joan behar garela eta Europar Batasuna ez lagun baizik eta etxai bezala jarri behar dugula. Eta joango gara ikusten askapenatik horren bidean ze etapa markatzea ditugun eta ze borroka markatzea ditugun. Hori urrian 7tik aurrera joango gara forma ematen. Urriaren 7tik aurrera orain ekitaldia dagolako hemen eta hori, ekitaldi politikoa lehen ikusi dugu ze programa dagoen, baina beru gogoratzeko noiz eta nun izango da? Hori da, urrian 7an larun batean izanen da, Berriozarren eta goizeko 11etan hasiko da Porrotx lehenengo ekitaldia izanen dena, baina giroa ere egonen da pixka lehenago, orduan jendeak lehenago etorri nahi badu, bai taberna laguntzaileetan eta bai fanfarrea trikitilariak eta barri biliko dira, Beraz, Euskal Herria plaza inguru horretan egoteko deia luzatzen dugu, 10-11 inguru horretan, eta egun osoko eta gero gau osoko festa izanen dugu. Oso ondo pasatzea espero dugu eta mil esker etortzeagatik.
Eskerrik asko zuei eta gonbidatuak bai Xaloako ekipo guztia eta bai entzule guztiak ere. Eskerrik asko. Vale, zuri. Han ikusiko gara. Ja.